Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 16 dugu, asteartea eta musika kontuak protagonista nagusi gaurko elkarrizketan. Iratxe Mugire izanen dugu Barakaldoko musikaria gaurkoan, La piel transparente, bere azkeneko diskaren aurkezpena izanen dugu eta gainera beste datu bat emanen dizuegu, izan ere asteburu honetan Irurtzunen emanen du kontzertua. Zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu Karmele Jaio idazlearen hitzaldia. Hori baino lehenago egunero egiten dugun moduan, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon larra itzabexe dira, maiatzak 16. egun honek utzi dizkigun lerroburuak. Politika kontuekin emango dugu hasiera gaurko titularrei. Izan ere gaur amaituko da Nafarroako alduguren barne prozesuaren kanpaina eta datorren astelehenean ezagutaraziko da nor izango den hurrengo idazkari nagusia. 3 hautagaien artean dago Leia Laura Pérez, Eduardo Santos eta Fran Espinosa. LAB, CGT eta ELA sindikatuek Nafarroako Volkswagenen egiten diren kontratazioen ustelkeriarekin bukatzeko eskatu dute. Sindikatuek salatu dute bezerokeria dagoela kontratazioetan. Eta eneko konpainsi babesa agertzeko bilkura deitu dute Iruñan hurrengo ostegun honetarako. Bertzalde LGTBI kolektiboari arreta eskaintzeko unitatea sortu du Nafarroako gobernuak. Lehen aldiz, sexu eta genero aniztasunak sail propioa du gobernuaren organigraman. Nafarroan 3.052 aldiz ezarri dute mozalegea. Eleak libreko partaideak eta Euskal Herrian euskarazeko kideek legeaz ezartzeko exigitu diote Nafarroako gobernuari. Iruñako udalak eta etxe kaleratzen kontrako plataformak bizitoki duinik ez duten horien errealitatea ikusarazi nahi dute. Horretarako mahai ingurua antolatu dute. Eta albiste gehiagorekin utzi edo jarraituko dugu gaurko titularren ataltxoa. Ibilaldi gidatuak eskainiko dira Nafarroan. Manu Ayerdi, Garapen ekonomikorako lehendakari ordeak ibilbide gidatu turistikoen programa aurkeztu du. Eta Bilboko Belmendifilm Festival ezagunan egoteko aukera izan ez bazen dute, orain duzen aukera. Bilbon proiektatu dugu 9 film onenak, Golden Baionan ikusteko aukera izango da, hilaren 18-tik 18-ra. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, kantu eta hitza formatu txikiko kontzertuak bueltan dira Iruñan. Bertzak bertze, Balerdi, Anjet Dualde, Michel Dukan eta Izaro arituko dira Oltza gainean. Maiatzaren 18-tik ekainaren 29-ra. Mila eskera Aitziber Iturria, aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diarioen Navarraren lerroburu nagusian gaurkoan, Nafarroako 30 enpresa mundu mailako zibererasoaren biktima izan dira. Langileak etxera itzuli ziren lan egitea ezinezkoa egin zitzaielako eta 100 langilek birusa geldiaraztea ere lortu zuten. Gaurko argazkiko protagonistak PSOEko hautagaiak ditugu. Musuetatik Aserraldira PSOEn, Susana Díaz, Pedro Sánchez eta Patxi Lópezek hainbat kontu aurpegiratze izan zituzten eztabaida honetan. 3 politikariak primarioetako eztabaida hasi aurretik ikusi ditzakegu argazki nagusian. Beste 2 albiste gehiago Diarioen Navarra egunkariarekin amaitzeko, trafiko txirrindulariak babesteko neurri larriak aztertuko ditu hemendik aurrera eta bukatzeko Alde Zaharreko saltokiek paseak banatuko dituzte autoak sar daitezen. Aurrera egin dezagun Diarioen Notizias egunkariarekin, lerroburu nagusian hauxe, 60 pertsona inguruk bere buruaz beste egiten dute Nafarroan urtean 175 gizonezkoak. Erpin altuena 50 urtetik gorakoetan erregistratzen da 15 eta 29 urte bitarteko gizonezkoen lehen heriotza arrazoia da eta bigarrena emakumeentzat adin tarte horretan. Hezkuntza zentroetan prebentzioa landu dute
bale urdinaren inguruan. Eta gaurko protagonistak hemen ere PSOE alderdiko hautagaiak ditugu, haserrealdia ideien gainetik PSOEn, Sánchez eta Díazen artean aurpegiratzeak Lópezek adiskietze papera erakutsi zuen. Eta Diario de Navarra egunkariko argazki bera ere ikusi dezakegu Diario de Noticias egunkarian. Bukatzeko UPN eta PPek ez dute Franco exhumatzearen adierazpena babesten, eta bukatzeko Kan Fundazioaren arte bilduma baluarten gordeko da. Eta Gara egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian ere PSOEko eztabaida protagonista nagusi, PSOEko eztabaida lurralde auzian lokaztu da, Sánchezek estatu bakar baten nazioak onartzen ditu, Díazek zentralismoa goraipatzen du eta Lópezek garrantzia kendu zion auziari. Gaurko argazkiko protagonista Frantziako lehen ministroa dugu, Edouard Philippe, Macronen aroko lehen ministroa, presidenteak bezala arlo publikorako prestakuntza du, baina pribatuan aritu da gehien bat eta politika munduan batetik bestera ibili da. Hortxe ikusi dezakegu argazki nagusian, eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik elkarrizketa bat Juan Jomena orkestra zuzendariari, hauxe diote beraren hitzek, musikoek aktibo egon behar dute beti. Eta bukatzeko zibererasoari egindako erantzun masiboak zabaltzea eragotzi du. Berria egunkariari dagokionez gaurkoan, Nafarroako kontuak lerroburu nagusian LGTBI kolektiboari arreta osoa emateko unitate bat sortu du Nafarroako gobernuak. Kirol kontuak erdialdean eta argazki handi batez lagunduta, Ane Santestebani elkarrizketa egiten diote, Ale Zipoliniko txirrindularia da bera eta hauxe diote beraren adierazpenek, istripua izan eta gero pentsatu nuen ezingo nintzela txirrindularitzara itzuli. Beko aldean beste argazki batez ere lagunduta, ekainaren 2an hasiko da Nur Egan, Nur eta Herensugearen tenplua filma prest dago zinemetan ikusteko, Juanba Berastegiren azkeneko lana izan da. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, batetik Volkswagenen egiten diren kontratazioetan gardentasuna falta da eta ustelkeria dago sobran. Hortxe dugu prentsaurrekoaren argazkia, bestalde lan istripuetan hildakoen omenez oroitarria jarriko da arrotsapean, eta bukatzeko ospitaletako sukaldeen kudeaketa berriz publikoa izango da Nafarroan. Maiatzak 16 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko udalak familien nazioarteko egunarekin bat egingo du, gela bakar batean bizi behar duten familien egoerari heltzen dion programa batekin. Etxerik gabeko familia etxekideak, gela batez da etxe bat programaren barruan, erakusketa ibiltari bat eginen da Zibiboxetan eta mahai inguru bat asteazkenean. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak 2280 abisu jaso ditu urtearen lehen 6 hilekoan. Kexak proposamenak jaso dituzte 128,3 lorategi eta parkeekin zerikusia dutenak. Bestalde, kantu eta hitza zikloan aurten kontzertuak antolatu dira, Balerdi, Anje Dualde, Michel Dukau, Luperkariak Maite Mene, Aintzina eta Izaro izanen dira. Erraldoien txokoan izango dira emanaldi guzti hauek, arratsaldeko 8:30 maiatzaren 18tik ekainaren 28ra. Eta gurasoen eskolak hitzordua izanen du gaur, autoritatea familian izanen da ardatza, Arrosadiako Zibiboxean izanen da hitzordua arratsaldeko 6etan. Irisgarritasun zikloak 2 hitzordu izanen ditu aste honetan, lehenengoa gaur, Hableko Neia pelikularen emanaldia izanen da arratsaldeko 7:30 Mendillorriko Zibiboxean, eta ostegunean aste honetan Saltoki Zarren inguruko hitzaldi bat ere izanen da Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 7etan.
Eta auzo batekin aurrera eginez, Sanduztelaiko Zibiboxean aste honetan narrazioa, tailerrak eta antzerkia izanen dira besteak beste kulturartekotasuna lantzeko. Iruñeko udal kontuekin aurrera eginez, lanean hildako ala gaixotasunagatik hil direnen omenezko oroitarria jarriko du Iruñeko udalak, Matesa aurreko biribilgunean jarriko da. Eta martestik zikloak aurrera jarraitzen du, gaur interneteko gauzak gaia landuko dute, Juslarrotxako Zibiboxean izanen da arratsaldeko 7:00. Asteartero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Berrebeiti aldera, 2017ko aurrendako hiri kanpaldiei dagokionez, onartutakoen zerrendak argitaratu dituzte udal web orrialdean. Eta bestalde, deialdi batekin aurrera eginez, gizarte langile baten kontratazio hautaketa frogak eginen dituzte epe laburrean Berrebeitiko udalean. Eta aurreskolei dagokionez, 2017-18 ikasturteko izena aurretik emateko epearen prozesu berria hasi eginen da, maiatzaren 10-tik 16-ra egin beharko da. Eta Berrebeiti alde batera utzita joan gaitezen Berriozarrekin, hiri udalekoei dagokionez izen emateko epea aurten maiatzaren 29-tik ekainaren 2-ra izanen duzue. Eta bestelako kontuekin Berriozarren egunak maiatzaren 27-an ospatu eginen da eta egitarauaren barruan kaldereteak izanen dira, basoa pasealekuan eginen dituzte eta aipatzen dugun kalderete hauetan parte hartzeko epea eta izen emateari dagokionez, maiatzaren 15-tik 25-ra izanen duzue Berriozarko udaletxeko kulturarloan. Aurreskolako aurre matrikulazioari dagokionez eta matrikulazioa egiteko epe berria, eskaerak aurkezteko maiatzaren 10-tik 16-ra egin dezakezue. Eta baratze ekologikoei dagokionez Berriozarren erroldatutako pertsonentzat maiatzaren 17-an bukatuko da izen emateko epea. Eta Burlata aldera joanen gara oraingoan, festetako kartel eta argazki lehiaketa antolatu egin dute ekainaren 16-ra arte aurkezteko epea duzue kulturetxeko bulegoetan. Eta bestalde 2017ko lehen 6 hileko lurraren eta pasabideen gaineko zerga kaleratu eginda borondatezko ordainketaren azkeneko eguna 2017ko ekainaren 9-a izango da. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizurreko zendea aldera, igerilekuak datorren ekainaren 10-ean irekiko dituzte eta bestalde udako kanpaldietan izen emateko epea maiatzaren 16-tik 23-ra izanen da. Eta gaurko elkarrizketatua musikari bat izanen dugu, Iratxe Mugire Barakaldotik etorriko zaigu, asteburu honetan gainera kontzertua izanen du Irurtzunen, eta pasaden urtean azaroan 2016 urtean La Piel Transparente diskoa kaleratu egin zuen, lan luzea gainera egin du diskoa kaleratu ahal izateko, xehetasun guztiak emanen dizkigu, esan bezala berehalaxe Iratxe Mugire musikariak. Eta gaurkoan zaratak tartean kiriketan izanen dugu Karmele Jaio idazlearen hitzaldia.